Kaixo, ongi etorri magazinera, gaur astelena, apirilaren 11, Amaia Zubieta mugimendu feministako eta Iruñerriko martxoaren 8ko plataformako kidearekin izanen dugu solas batzuk egiteko aukera, hain zuzen ere, martxoaren 8an, 2021ko martxoaren 8an ireki zen prozedura judizial baten arira eta martxoaren 8az ere eginen ditugu hizketa batzuk. Baina hori baino lehen, pasa gaitezen betiko edukiak ikustera. Az gaitezen efemerideekin. Apirilaren 11 zen, baina 1865ean. Estatu Batuetako presidente zen Abraham Lincolnek azken hitzaldia eman zuen. Apirilaren 15ean eraila izango baitzen. Urte batzuk beranduago, baina egun berean, 1905ean, Albert Einsteinek erlatibitatearen teoria berezia ezagutzera eman zuen. 1915ean, erlatibitatearen teoria orokorra ezagutarazi zuen. Urteak pasa ziren eta 1961eko apirilaren 11an Adolf Eichmannen aurkako epaiketa hasi zen Jerusalemen. Hurrengo urtean beteko zen ezarriko zitzaion heriotza zigorra. Eta azkenik 2002an, Venezuelako estatu kolpeak porrot egin zuen, Hugo Chávez presidenteak kargua berriz hartzean. Ikus ditzagun orain lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 11 da astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 2021ko martxoaren 8an, Nafarroko parlamentuaren aurrean atxilotutako feminista epaitu dute Iruñeko justizia jauregian. Korrikak amaiera ekitaldi jendetsoa izan zuen Donostian eta Karmele Jaiok idatzitako mezzoa irakurri zen bertan. Torturaren biktimak aitortzeko ekitaldia deitu dute ekainaren 28erako. Erdizeko udalez gaindiko plan sektoriala egin alizaieko Magnak sustatutako partaidetza prozesuari buruz prensa agerraldia egin du gaur Baztango udalak. Nafarroko gobernu suhiltzaileen parke berria eraikiko du Tafaian. Nafarroak gaikuntza digitaleko 50 ikastaro baino gehiago programatu ditu lehen seileko hontan, kolektibo kalteberen eta adinekoen arteko eten teknologikoa murrizteko. Nafarroko ospital unibertsitarioak 2 gune multisensorial prestatu ditu psikiatriako paziententzat. Kulturak hitzarmena sinatu du Aiegiko udalarekin Iratzeko monasterioa erabiltzeko. Nafarroak bestelako turismoa proposatu du udaberri hontarako bizikidetzako turismo helmuga iraunkorreko eskaintza. Ziudadelako labeak gizonezkoen estereotipoak eta rolak aztertuko ditu larruazalaren azpian, traslazioak eta disonantziak erakusketan. Eta orain agendara pasa gaitezen. Bihar 2022ko erlijio musikako jaialdia izanen da, Lacrimae Rerum. Sunt Lacrimae Rerum Virgilio Erromatar poetaren Eneidako lehenengo liburutik dator, eta honela itzul daiteke. Malkoak daude gauzen bihotzetan. Esaldi hori, anima mundo, hau da munduaren arima, milurteko kontzeptuari hurbiltzen zaio, melankonia poetikoaren zentzu bat bizitzari aurre egiteko erantzun emozional nagusi gisa. Baditu maitasuna eta galera, bizitza eta heriotza, gurutziltzaketa eta pizkundea. Tristura handiko malkoak eta postasun handiko malkoak egonen dira, ekintza horretan, saio horretan. Asteazkenean, 13an, Bastardixen kontzertua Zentral Cafe Antzokian, arratsaldeko 8etan. Bastardixek Deun Groove Studion Berriozarren grabatu du Amestutako lurraldea lana, 2021 eta 20an Josu Erbiti soinu teknikariaren gidaritzapean. Ziudadelako mistoen eraikinak lehen solairuan, Sastraka Maleza, Pello Lizarralde, Jose Ignacio Agorreta, Imanol Ubeda
Imanol Raio eta Barren erakusketa hartzen du, 2022ko martxoaren 18tik maiatzaren batera. Erakusketa proiektuak Erein editorialaren kolaborazioa izan du. Bere argitalpen proiektua liburuaren argitalpenarekin batera garatu zuen. Egileak Peio Lizarralde erran bezala, Jose Ignacio Agorreta margolaria, Imanol Ubeda musikaria eta Imanol Royo zinema zuzendaria dira. Eta orain egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Ziurgabetasuna IRPH duten 9.000 nafarren artean, segurtasun juridikorik ezagatik. Horixe da lerroburu nagusiaren bidez adierazi dutena. Azaltzen denez, epaitegiaren eta entzunaldiaren arteko irizpide desberdinek hipoteka maileguen erreferentzia indizearen eraginpean dauden ehunka demanda etetea ekar dezake. Argazki nagusian berriz, Juan Carlos Unzuek egin du Osasuna Alabesen ohorezko sakea eta zaleen txaloak jaso ditu. Deskribapenean, omenaldia eta garaipena. Osasunak Alabes garaitu zuen Unzueri eskainitako omenaldi hunkigarri baten egunean. Beste lerroburu batzuetan, aurrera doa Errusiako ofentsiba Donbasen aurka, Ukraina ekialdean. Macronek distantziarekin irabazi du eta Le Pen izango du aurkari bigarren itzulian. Eta korrikari ere mentzio argazki txiki batean. Herri aldarria euskararen alde. Diario de Navarrara pasako gara orain. Lerroburu nagusian, auzotarren erkidegoen kuotak 150 igo dira Nafarroan. Diotenez, askok derramak egin dituzte aurrekontu energetikoa agortu delako. Erreserba funtsa, ordainketak zatikatzea edo berekuntza orduak murriztea aukerak dira. Argazkian ere Sadarrek Unzueri egindako omenaldia. Beste lerroburu batean, Nafarroak Euskadin porrot egin zuen auto elektriko baten oinarritutako plana finantziatu du. Ibilgailuak egiten esperientziarik ez duen tuterako enpresa bat, hirikoaren ideiari berriro heltzen dion partzuergo baten buru da. Eta azkenekoz, Macron eta Le Penek Frantzia gobernatzeko lehiatuko dute. Goazen gara egunkariarekin. Lerroburu nagusian, Macronek eta Le Penek pronostikoak bete dituzte lehen itzulian. Orain, Errepublikako presidente izateko hautagai denak duela 5 urte buruzagi ultraeskuindarrerekin izandako duelua errepikatuko du berriro. Esi errepublikarra hausten saiatuko baita. Argazki nagusian, Karmele Jaio ageri da korrikako lekukoa eskuan Donostian. Helmugara iritsi da korrika eta herriaren bihotzera. Elurraren eta Kazkarabarraren gainetik, eguzki izpiek argituta heldu zen atzo korrika Donostiara. Lerroburu txiki batean, 10 ukraniarretik batek beste herrialde batzuetara ihes egin du. Futbolari dagokienez, Osasunak derbia garaitu zuen Budimirri esker. Eta azkenik, betiko moduan, Euskal Herria irratia. Berri nagusian, inertziaz, Osasunak bat eta huts irabazi zuen atzo Sadarren Alabesen aurka. Garaipen horren ondotik, gorritxoak 10. dira sailkapenean, 41 punturekin. Salbazioa matematikoki eskuan dute eta Europa 5 puntutara. Beste berri batean, aberri eguna izpide. EH Bilduk Euskal Errepublika aldarrikatuz ospatuko du aberri eguna Iruñean. Koalizioaren ekitaldi nagusia 12etan abiatuko da Golen Zinematik eta Sarasate pasealekuan egingo den ekitaldi politikoan amaituko da. Bertan, Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaileak, Joseba Asiron Iruñako udaleko bozeramaileak eta Izar Hernando EH Bilduko gazteen idazkariak parte hartuko dute. Azken berrian, ekonomia sozial eta solidarioa itzuli da autobus geltoki zaharrera. Ostiral eta larunbatean Nafarroako ekonomia sozial eta solidarioaren 9. azoka ospatu zen, 2 urteko etenaldiaren ostean. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du. Izan ere, orain, gigabaterainoko zuntza, datu infinituak, eta Movistar gehi futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa.
Hori guztia 125% deskontuarekin, 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Pasa Movistarrera eta ikusi nola bizitza den apur bat hobea. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldia. Gaur ere haizea izango dugu hizpide. Haizeak hego-ekialdetik gogor joko du egun osoan eta haize boladek 80 km/h abiadura gaindi dezakete, batez ere ekialdean. Eguna lainogune batzuekin hasiko dugu, bereziki Ebro ibarrean. Goizean eta eguerdi inguruan giro eguzkitsua izango dugu, nahiz eta goi-hodei ugari ikusi. Arratsalde amaieran, hodeiak ugaritu egingo dira eta baliteke zaparradaren bat botatzea, batez ere hegoaldean. Zaparradak trumoitsuak izan daitezke. Temperatura suabekin jarraituko dugu, 20 gradutik gorako balioekin, bereziki Kantauri isurialdean. Asteartean giro freskoagoa eta nahasiagoa izango dugu. Temperatura maksimoak ez dira 20 gradutik pasatuko Kantauri isurialdean, eta 15 gradu ingurukoak izango dira Mediterraneo isurialdean. Hego-ekialdeko haizearekin jarraituko dugu, baina indarra galduz joango da. Arratsaldean, kostaldean baliteke haizeak ipar ekialdera egitea. Hodei ugari izango dugu egun osoan eta tarteka zaparradak bota ditzake han-hemenka. Zaparradak trumoitsuak izan daitezke batez ere barnealdean. Eta gaur goizean erran bezala Amaia Zubietarekin gaude, bera martxoaren 8ko Iruñerriko plataformako kidea da. Egunon, Amaia? Egunon. Espero dut ongi zaudela, bera etorri da, baina zuzen ere azken aldian ikusi ditugun errepresio horien kontura hitz egitera, aurreko hortziralean egin zituzten deialdiak, haien kideetako bat, errepresio egoera horretan dagoelako, prozedura judizial bat ireki zaiolako, eta horretaz solastera ez dara, Amaia? Bai. Beraz, hasiko gara hortik hain zuzen ere, konta iguzu zergatik egin zenuten deialdi hori aurreko hortziralean? 2021ko martxoaren 8an desmobilizazio osoa zegoela, COVID egoera zela eta orduan ez zegoen aurreko urtetan bezala mobilizazio handia deitzeko aukerarik, hala ere antolatu genuen bi partetan. Goizetan hainbat egoera salatu nahi genituen, izan ziren 3-4 geldiguneak edo hola, bat estrangerian, hain zuzen ere atzerrikoen legearen salaketa eta ze egoeran dauden atzerriko jendeak. Bestea baita ere erresidentzia batean, hain zuzen ere COVID egoeran zer gertatu zen eta nola azaleratu zen ze egoera zegoen zaharrak eta gure zaharrak. Eta hirugarren geldigunea izan zen udalan, nolabait desegin zituelako prebentzio taldeak eta baita ere 0-3ko egoera eta euskararen egoera salatzeko. Eta bukaerakoa parlamentuaren aurrean. Gure laukide kateatu ziren, kateatze simbolika, genekien 2 segundutan askatuak egongo liratekela, baina eramaten zuten bakoitza kale bat gure proposamenekin. Gehien bat zaintza eta bizitza erdigunean jartzekoa. Txosten hori, Euskal Herri mailan feministek egindakoak eta hola, gobernuei helarazi genien lehenago eta eskatu genuen solasaldiak gure proposamenen inguruan hitz egiteko eta zehazteko. Eta isiltasuna izan zen erantzuna. Martxoaren 8an nahi genuen indarra jarri ekintza horretan gehien bat gure hitzak entzunarazteko. Orduan, hor polizia iritsi zen, tensio egoera zegoela, gu pankartarekin geunden, eta bultzatu gintuzten. Eta egoera honetan, polizia bat erori zen,
eta horrekin batera hartu zuen pankarta ondoan zegoen neska bat eta berarekin batera erori zen. Izan zen, inoren errua, tensioa dagoenean eta tirabirak eta hor erorketa. Gertatzen zen, neska indarkeriz izugarri erabiliz sartu zuten barnera, eraman zuten, eta, gero, ospitalera joan izan behar zuela, zorbalda, mina egin zioten, ja gaizki zegoen aldez aurretik, baina horrekin baja luzea izan zuen. Beste erkide batek baita ere ospitalera joan zen, eta, hain zuzen ere, larun bebi urrun, ez zegoen, berak ezen antolatzaien artean edo, hola bera, martxoaren 8an, feminista da, hurbildu zen zer gertatzen zen lanerako bidean, eta hori, sartu, amez gaizto batean sartu da bakarrik une honengatik. Eta, saiatu ginen, esaten ez zegoen motiborik detenziorako, eraman zutelako, eta are gutxiago prozeso judizial batean sartzeko. Baina saiatu ginen hori amaitzen eta mosten txibiterekin eskatu genion elkarrizketak, eta berak bideratu zuela poliziaren zuzendariarekin hitz egitera, guk egin genion, nahi genuen politikoki aztertzea, eta ez azken finean gu interpretatu dugula ez zegoen intenzionaltasuna errepresioa mugimendu feministaren aurka. Baizik eta kasualitateko ekintza matxista bat izan da. Ez aitortzea estropezu bat egin duela eta tontokeri badela, izan behar da, autoritatearen aurkako atentatua eta esatea nolabaiteko poliziaren kontra gu jo genuela eta bar, ez? Baina aprobetxatu da egoera nolabait iragartzeko kontuz, hobe ez protestatzea, ez ateratzea, ez mobilizatzera, edo nor pasatzen bada hemendik, ondorio latzak izango dituela. Gu gutxienez ala interpretatzen dugu. Amaia, beraz zuek ulertzen duzu izan zerala, egin zen dituzen mobilizazioak eta ekintza horiek erabat, bakezaleak edo ez bortxazkoak. Erabat bakezaleak ziren, inolako indarkeria ez egon gure partetik, eta ulertzen dugu batzutan ekintza zibiletan eta olen desobedientzia zibilen inguruko ekintzetan eta hola beti badago tensioak, baina gure partetik erabat ekintza baketsua izan zela. Eta kuriosoa da nola iritsi da epaitegira, azken finean ez da poliziak ere ez zuela eskatzen eramatera, orduan fiskalak eraman duela prozeso hau. Ez dakit, egin zen epaitegia, epaia egin zela aurreko ostiralean, badaude lekukotasun handia, zegoen medioa grabaketak, argazkiak, parlamentario goitikan ikusi zuten gertatutakoa, eta lekuko guztiak hau batez esaten dutela ez zegoela inolako intenzionaltasuna ekintza horretan, eta izan zen konfusio egoera, nahazte egoeran, baina erabat baketsua zen egoera hor. Baina horrek nora eraman du? Hau da, zer eskatzen diote orain eskatzen diotela 15 hilabeteko gartzela eta orduan eta ez dakigu, multak, seizunak izango diren edo hori orain pentsatzen dugun sententzia aterako dela hilabete bat barru, 4-5 aste barru eta ikusiko dugu pentsatzen, inoiz ez genuen pentsatzen araño iritsiko zela. Eta hemen erran duzu gakoa dago intentzionalidadean, ez? Guk pixkatu ulertzeko nola diren kontu hauek, kontua da, ez? Fiskalak edo epaileak erraten badu. Esaten zena zen, ostikada bate eman zitzaiola poliziari eta horren ondorioz bera erori zela. Eta naiz eta berak ez duela izan inolako kalterik, kaltetua izan zela, izan zena izuzen ere
ustez, bere ustez, ostikada bat eman ziona, baina, bueno, hor agertzen zen bideoetan, argazketan, eta hola, eta lekuko guztiok badakitela inolako, ez bakarrik intenzionaltasuna, baizik eta leporatzen zaiona ezein inoiz ez gertatu. Ezakit, Amaia, zuzena den erratea, hau mugimendu feministaren aurkako, bueno, errepresio marko batean ulertu behar da, edo zerbait anekdotikoa bezala, pixket joan dena desmadratu den zerbait. Ez da bat ere anekdotikoa, gainera, bezperan, apirilaren 7an, epaiaren bezperan, bildu ginen Zabaldin, gonbidatu genituen beste talde feministako kideak, Madrilgoak, Kataluniakoak, Valentziakoak ezin izan zuten etorri, eta ikusi dugu martxoaren 8-aren inguruan estatu mailan izan diren desobedientzia zibilen ekintzen aurrean hasi dela sistematikoki errepresioa izaten. Oan ez dala bakarrik gure testu inguru zehatz batean ustekabe bat, baizik eta da nolabait feministen aurkako ekintzak bat baino gehiago. Eta zergatik, gu badibidez, 2018an izan genuen nahi genuena egiteko. Moztu genituen kaleak, ekintzak egin genituen komunikatu gabe non nahi. Eta garai horretan, esaten ziguten, ez hau neska hauek feministak lau zoro hauek utziko diogula egiten. Pero urrengo egunean, 2018ko martxoaren 9an, esnatu ginen Estatu Espainiarran dena feministak zirela, politiko guztiak oroituko zarete. Eta gertatzen dena, eta oraindik jarraitzen duela esaten, partido guztiok ideak eta feministak direla, beraien programetan feminismoaren aldarrikapena kontutan hartzen dituztela, baina egia dela urte hauetan ustu direla gure diskurtsoa, edo ustutzen saiatzen ari direla. Ez dutela lortuko, baina ustutzen dutela diskurtsoa. Orduan pasatu zela, olako jarrera, utziko dugula gisa joiek, esan dezaten nahi dutena, gero ikusteko mehatxoa bezala. Oso mugimendu potentea, gero eta gehiago garela, lortu dugula beste mugimenduetan lortzen ez dutela mobilizazio erraldoiak, 2018ko harrapatu gintuen horrela, antolatu gabe, 2018ko antolaketa handiagoa bigarren greban, eta 2020ko mobilizazioa egin genituen izan ginen gu sorginak, sortu genuena, COVID gu izan ginera sortu genuena, eta erru guztiak, munduko urre guztiak feministak sortutakoak ziren. Orduan, aldatu dela. Feminismo nolabait instituzionalizatu dena, eta irenzgarria dagoela sisteman, oso ongi, eta esatun da, zertarako behar duzuela mobilizazioak, gu geuk zuen aldarrikapenak hartzen baditugu, baina feminismo, guk aldarrikatzen dugun feminismo da patriarkatuaren aurkakoa, baina baita ere kapitalismoaren aurka, kolonialitatearen aurka, eta hori benetan da, dugun nahi da sistema aldatu sustraitik, eta hori da arrisku bat. Eta hori da, la errepresioa da, zentzu horretan, bai simboliko eta bai erreala, mehatxu bat garelako. Hain zuzen ere, hortaz galdetu behar nizun, ikusi ditugu batez ere azkeneko 18 honetan, niri harritu ditu handitz, ikusi dugu Iruñan adibidez, Bilabesa guztietan, 18aren kartelak, Nafarroko gobernuarenak eta Iruñeko udalarenak, ikusi ditugu, hiri guztia estalia horrekin, eta hori ikusten duzunean, perspektiba orokorretik da aldaketa bat ikaragarria, ez? Izatetik feminazien kontu bat bihurtu da zerbait instituzionala eta udaletxeek, ez, bultzatzen dutena. De repente bihurtu da hegemoniko, ez? Orden, egin batean azaldu duzu, baina galdetu nahi nizun hori, ez? Nola da posible ulertzea instituzioek
hartu dutela hori, ez? Onartzen dutela, baina aldi berean akusatzen duzu errepresio, ez? Zuek gertzen duzuena da, pentsatzen dut, kooptatu duela pixke diskursoa eta ustu duela, ez? Bai, hori da gure interpretazioa eta ez bakarra interpretazioa, begibiztan dago. Zan nahi du, bai, instituzioa daudela berdintasunaren alde, partido politikoa daudela deno berdintasunaren alde, lehenago zena nola baina beste aldetik ikusten ari garela, edatzen ari da muturreko eskuinatik, genero ikuspuntuaren kontrakoa, genero ideologia, ideologiaren aurkako modu bortiz batez, baina beste aldetik ere feminismoak, nola ikusi genuen hasiera batean adibidez, Ciudadanoskoek esaten zutela feminismo liberala, feminismoak behar dutela, instituzioetatik jartzen diotela beti adjetiboa, feminismo horri, ez? Eta guk aldarrikatzen dugun feminismo ez duela behar olako adjetiboak, baizik eta da, noski da, ideologia da mugimendua eta baina da mundua aldatzekoa, gure sistema aldatzekoa, eta ez aldarrikatzen dutena instituzioetatik. Horregatik esaten duela da, modu batez, esaten duzun bezala, gobernuak, udalak badituztela tresnak nolabait esateko ez da beharrezkoa zuen mobilizazioak gu geuk arduratzen gara. Eta baita ere, paternalismo horrekin, gu geuk arduratuko gara, ez da beharrezko feminismo autonomo bat aldarrikapenak egiteko, ulertu dugu eta kontutan hartzen dugu. Baina, guk sujetoa garela, egin nahi dutela da, beti egin dena emakumekin, pasibitatea, tutela eta ustu gure diskurtsok eta aldarrikapenak eta paternalismo batekin tratatu. Hala ere, Amaia, ez alda garaipen bat, erran nahi dut. Instituzioek egia da, hartu dutela diskurso hori, bete dute bilabesak, 18aren kartelekin, orduan ustu da, seguraski egin batean diskursoa, baina, hori izan da, seguraski mugimendu feministak behartu duela horretarako, eta ez dutelako izan bertzea erremediorik, ez? Ez alda hori garaipen bat? Da, garaipen bat, garaipen gazigozoa. Nahi du esatea bai, orain ja ez dago kriminalizazioa feminista izateko, arro esan dezakezula ni feminista naiz, eta lehenago ja haupez esan behar zela, ez? Inkluso politikoki zuzena. Eta ez bazara feminista ja gaizki ikusita, gutxienez, baina zer da feminismo hori? Hori da, erreparatu behar dugun da, zer den feminista benetan izatea. Eta badago, baitare, guk ez dugu sakondu nahi, ez da ere feminismoan aurten gertatu da baitare, hainbat ez Iruñan, hainbat tokitan bi manifestazioa izatea. Hori da baitare, adierazten duela nolabait gazigozo garaipen hori, horren ondorioa dela, ez? Feminismo nola esan, gobernuek hartu duten da, feminismotik parte bat edo hola da, feminismo historikoa hainbat aldarrikapenak berdintasun aldekoak edo ardatza dutenak, hori, onargarria dira, baina onargarria ez dena da feminismo radikala ez duela nolabait makillatu nahi edo kanpoko aldaketa batzuk egitea, baizik eta sakonki sistema irauli, ez? Eta horregatik esaten dugu gazigozoa, porque dago arriskoa esatea, lortu duzuena zertarako jarraitu borrokan, ez? Batzuk deitu diote ere pink washing, ez? Horri, egiten da olako garbiketa bat. Pink washing baita ere, bai feminismoan eta bai LGTB-ko ekin eta identitatearekin gertatzen ari dena, ez? Amaia, agian gertatzen ari dena, ez? Marko orokor batean ikusita da, mugimendu feminista bihurtu da hegemonikoa, izan du estanda bat, eta orain ari da bilatzen norabideak, ez? Segurazki dago momentu batean,
bide gurutze batean, zati bat kanalizatu da instituzioetara, eta ari dira sortzen, orain, estizioak eta banaketak, ez? Dago terfeen kontua, ez? Klase feminismoa, orain badago, segurazki, eztabaida bat feminismoaren barnean, eta nik sentsazio izan nuen, ez dakit partekatuko duzun, azkeneko 18 honetan, feminista honditzek bazutela hori, sentsazio gazi gozoa, zaudela erabat motibatua, eta nik uste badela hori ez, momentu bat birpentsatzeko, nora doa feminismoa, zer da feminismo. Bai, baina mai gainean jartzen diren eztabaidak ez dira berriak. Eta gainera, edozein gaia bere garrantzia du, nik ez diot kenduko gaiei garrantzia. Baina nire ustez artifizialki sortzen ari den eztabaida dela, eta zoritzarrez feminista batzuk, niretzako gaina, ni beti preziatu ditudan pertsona batzuk, erortzen ari direla zatiketa honetan. Bezatzen dut, patriarkatuaren aurkako borroka mila aurpegi ditu, porque patriarkatu mila aurpegi ditu baita ere zapaltzeko emakumeak, eta aurtengo martxoaren 8an gertatutakoa Madrilen, Andaluziako herri guztietan, baita Leonen eta hainbat tokietan, bi manifestazioak antolatzea bakarrik ardatz batean edo bi ikuspuntu, bi gaiekin jakina badugun, ez eta ez desberdintasunak izan, mila gaiak elkarrekin borrokatzeko, nire ustez artifizialki sortuta eta baita ere interes politiko batekin sortutako zatiketa. Bai, hitz egin behar dugu, eta guri galdetu zigutenean horren inguruan martxoaren 8an esaten genuen zorionez, Iruñan ez da azaleratu, eta bai barnean badakigula eztabaidak badaudela eta gu konpondu behar dituguna. Nolabait, gure desberdintasuna azaleratu ordez egin behar dugula landu, eztabaidatu eta barneko gauzak konpondu. Penagarria dela zatiketa hori kanpora adieraztea ahultzen gaituelako. Ezkerraren betiko gaitza ez, batzuk erranen dute... Baina feminismoan, badakigula feminismoan badaudela feminismo instituzionala ez dela nolabait kaleko edo mobilizazio feminismoaren helburu berberak ez ditugula. Baina hala ere nolabait mugimendu feministaren aurrean zatiketa hau nabarmentzean nire ustez ahultzen gaituela. Beraz, blokea mantentzea zentzu horretan. Pixket bueltatzeko gaira eta honekin joaten isteko, erraten aldugu La Manadarekin errantzen bezala, Juan Arribasen kontuarekin errantzen bezala, orai gertatzen ari dena dela instituzioen eta batez ere epaitegien sesgo patriarkal baten ondorioa, ze zentzutan erraten aldugu, instituzioak, epaitegiak patriarkalak direla, ez? Zeren, batek erranen du, legeak berdinak dire denentzat, beraz, ez du zentzurik erratea legea patriarkala dela. Legea baita ere patriarkala izan daiteke, ez nahi du, eta legeak aldatzen dira, ez dira muiezinak. Baina beste aldetik, aho batez feminismoan esaten dela justizia patriarkala dela, eta legeak ez dira denok dakigula legearen interpretazioan. Askotan epaiak direla interpretazioaren araberan. Eta epai batek egingo duela sententzia bat eta beste batek beste bat. Baina alde batetik pensatzen dugun oso ideologitatua dagoela, epaiak oso ideologia eta gehienak zoritzarez, badakigu epai demokratikoak daudela ere, baina badaudela parte handi bat ere oso eskuindarra. Eta beraien ideologiatik, eta badakigu baita ere eskuinak, ze prebentzioa duela genero ideologiaren aurka, bere ikuspuntutik epaitzen ari dira. Hori alde batetik. Baina beste aldetik ez dago formazioa.
formakuntza behar dutela operadore juridiko guztiok, bai epaiak, baina bai edo nork lan egiten duela, eta prestakuntza hori ez dute. Orduan, baina badago sesgo bat. Baina beste aldetik, feminismoaren parte batetik ere ez gaudela, pensatzen dugula, behar dugula justizia feminista. Eta justizia feminista eta askotan gaizki interpretatu dela, ulergarria da, gertatzen direnean olako erailketaren aurrean, erasoen aurrean, erantzun batzutan gehiegizko penak eskatzen, punitibismoaren bat-bateko erantzunak, soseguan planteatzen duzunean feminismoak ez da punitibista. Ez duela zigorrak haunditzearen alde. Nahi dugula da, gehiago da, erreparazioan. Galdetzen badiozun emakume bati, erasotua egon den emakume bati zer nahi duen, ez da eraso duenari gartzelan bizitza osoa pasatu, ez diola... Ez da mendeku bat. Ez da mendeku bat. Nahi duena dela desagertzea eta pakean bizitzea. Eta horan, ni ustez sakondu behar dugula gehiago, eta ni ustez bada oraindik guretzako erronka handia, justizia feminista esaten dugunean zeri deitzen diogun. Baina, naiz eta normala esan, olako bat-bateko erantzunak nahi dugula, gartzela, zigorra eta hola, hori ez dela feminismotik nahi duguna. Justizia feminista beste parametroa duena dela, justizia, erreparazioa eta baita ere gure hitzak sinistea. Normalean, badakigu problema handiena dela sinestarazteko gure beti kolokan jartzen dela eta ez da sinisten gure hitza. Eta azkenean, egitura guzti horren beste espresio bat ulertzen dudanez ikusten duzue hemen, kasu honetan, orain gertatzen ari den errepresio horretan, galdetu nahi dizut bakarrik bukatzeko, mobilizazio gehiago, deialdi gehiago ikusten dituzue, aurrera begira? Sententzia, eren zai gaudela, espero dugu artxibatzea, zigorra ez izatea, eta gu ustea hildo hau, eta beste hildoei jarraitzea, badago mila borrokak egin beharra, eta sorreran berriro bueltatzeko zein zen gure aldarrikapena eta zeintzu diren orain ere gure aldarrikapenak. Bizitza erdigunean, zaintzen erdigunean jarri nahi dugun eta aldarrikapenen aurrean da zaintza publiko unibertsala eta doakoa jaiotzetik eta bizitza irauten duen bitartean. Hori ikusi dugun agerian ze ahuldadea dagoela eremu horretan COVID garaian azaleratu zen eta orain bizitzan erdigunean jarri ordez, gerra erdigunean jartzen ari gara. Armak bikoizten ari dira, bikoiztu nahi dutela aurrekontuak eta ez bizitzarako. Baizik eta eriotzarako. Bizitzaren kontrarako. Hortzen, Amaia Zubietaren hitzak hausnarketak Iruñerriko martxoaren 8 plataformatik, ikusi ditugu mobilizazioak egon direla, etorkizunean ere egonen dire, eta solasaldi egonengatik mil esker. Mil esker zuei. Hemezortziaz eta bertze kontuetaz, eta sententziaren zai geratuko gara. Espero dugu ongi ateratzea. Mil esker handitza, Amaia. Zorregatik. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Antsoainen erabiltzaile guztiei jakinarazten zaie aste santuan itxita egongo direla instalazio hauek. Igeri lekuestalia, taberna eraikineko aldagelak,
pabelloi, gimnasio eta squash pistak. Arangurenen Carlos Goñi, Ara Etxea eta Gezteriaren programazio berria diseinatu eta ilustratu du Arangurenen. Carlos Goñi Aranguren Ibarreko tokiko artistetako bat da, eta Arar komunitatearen parte da. Beste behin ere, Araneko jarduera artistikoarekin elkarlanean aritu nahi izan du, eta 2022ko bigarren hiruhilekoko gazteria arloaren programazioaren diseinua bere sormenaren pean egin du. Udalak urtero bezala 2022 honetan ere diru laguntzak onartu ditu. 2021-22 ikasturtean euskara ikasten ari diren edo ikasi duten helduentzat. Eskatzaileek 16 urtetik gorakoak izan beharko dute, Ibarrean erroldaturik egon edota bertan jaundaurrean lan egin. Gainera, laguntza jaso ahal izateko gutxienez 175ko asistentzia egiaztatu beharko da ikastarora. Iruñean, Iruña Ribal itzuli da. 72 nerabek Iruñari buruz duten ezagutza erakusteko aukera izango duten lehiaketa. Iruñeko udaleko gazterien etxeak 7. urtez antolatzen duen Iruña Ribal galdera lehiaketa parte hartu ahal izango dute 12 eta 18 urte bitarteko 72 gaztek. Hitzordua hilaren 28an eta 29an izango da, eta material informatikoarekin trukatzeko diruzko sariak eskainiko dira. Zibiboxek Pazko astea prestatu du tailerrekin, zinemarekin eta aurrentzako ikuskizunekin, Alicia en el País de las Maravillas lanaren inguruan. Zibibox sareak apirilaren 19tik 24 bitartean, ikasleek aste santuko opor egun batzuk hartzen dituzten egunetan, Pazko egunak Mirarien herrialdean izeneko jarduera zikloa eskaintzen du. Iruñeko aurreskola publikoek 1689 aurre inskripzio jaso dituzte 2022-23 ikasturteko martxoaren 1tik 15 egin zen prozesu irekian. Ikasturte honetarako jasokoak baino 17,2 gehiago. Familiek gehien bat 1526 aurre inskripzio, 189, Iruñeko udalaren 12 eskoletako batean eskatu dute plaza lehen aukera gisa, eta 173 familiek Nafarroako gobernuaren 5 eskoletako batean eginen dute. Eskola guztien artean, udalekoak zein Nafarroako gobernukoak kudeatzen dutenak 856 plaza urs eskaintzen dira. Mil esker handiz gaur ere magazinean egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.